Bueno, nik uste dut basek edo oinarriek hori sentitzea eta esatea normala dela eta gaina ne ustez ona. Ze gertatzen da, nik uste dut gutako bakoitzak ere badakigula azken urte hauetan batzuk eta bestek izan dugun ibilbidea. Guk adibidez sorturekin hasi berria dugu harremanetako prozesuak. Ez da azkeneko bilera bakarrik izan, aldez aurretik ere beste bilera batzuk izan ditugu. Zertarako hain zuzen ere. Ba, bestea beste, ez ja gutxieneko oinarrizko akordio batzuetara iristeko, hola bat batean, korrik eta presaka. Baizikan bi errealidade horiek, Ezkerra Abertzaleak ordezkatzen duena eta Eusko Alderdikatzaleak ordezkatzen dugun errealidade horiek, aurrez aurre begiratu, elkarren arteko errespetua gauzatzeko oinarria jarri, iraganean ze gertatu zaigun aztertu, bertan ataskatu gabe, baina bai jakin ze gertatu den, eta etorkizunari begira ba, pausoak ematen hasi. Baina lehenengo ariketa, benetan gauzatu beharrekoa da, elkarren arteko errespetuarena. Zatikan, pasa dira bi urte, hauteskundeek udal eta foru aldundiko hauteskundeek ospatu zirenetik eta gure ustez eta hori hala helarazi genien sortuko ordezkariei gure jendeak daukan sensazioa da Ezker Abertzaleak abertzaletasunaren hegemonia horren bila ba Eusko Alderdi Jeltzaleak ordezkatzen duen abertzaletasun hori zapaltzea datorrela. Gure jendeak sensazio hori dauka. Eta gaina esan genien argi eta garbi, bakarren batzuk pentsatzen zuten eta amaitu ondoren, ba abertzaleen arteko elkarlana eta akordioak posible izango ziala berehala. Ba, momentu honetan jende batek ikusten du hori ez dela hain erreza izango eta errespetorik ez baldin badago ez dela posible izango ere. Da nik uste horretaz jabetzen dela Ezker Abertzalea. Guk ezin dugu ordezkatu Ezker Abertzalea. Da Ezker Abertzaleak ezin du ordezkatu Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta bi espazio diferente dira, ibilbideak ere diferenteak izan dira. Proiektuaren ezaugarriak ere nik uste diferenteak direla. Da horiek alderatu inberdia, eta jendeak geho antzeman godu zein den egokien arreio honetan momentu bakoitzeako. Baina, bueno, errespetu horretatik abiatuta sortu nahi genuen, ba, bueno, harreman berri hau, da hala hasi gara.